Kaixo guztioi, gaur sutura materialari buruz hitz egingo dizuet. Suturaren barnuan zein elementuk diren nagusienak komentatuko dizkizuet eta irudien bidez argituko dugu. Lehendabizi, sutura materialean 3 elementu funtsesko ditugu. Porta horratzak heltzeko instrumentala, gero sutura material bera horratzak, eta hemen ikusiko duzue segun eta gorputzeko ze zonalde josteragoa zen, material hori horren egitura izango da edo xurgagarria edo ez xurgagarria. Eta hirugarren elementua mozteko elementua izango da. Venga, orain irudien bidez azalduko dizuet. Sutura materialean esan bezala lehendabiziko elementu importantea porta horratzak izango dira. Hemen porta horratz ezberdinak ikusten dituzue. Arruntena, hasieran ikusten duzuen hau da. Horratza erdibide batean gelditzen da. Honi kremaierazko porta horratza deitzen zaio, edo egar mailo baita ere. Porta horratza arruntena da, eta daukan berezitasuna da, zonalde honetan, barruan, naiz eta ranurak izan, zona bat gelditzen da hutsa bezala. Eta horrek laguntzen dio horratza heltzeari. Baita ere, bigarrena daukagu matiu porta horratza. Hauek automatikoak dira, garestiagoak dira eta errezago puskatzen dira. Baina zenbait zirurgiatan erabiltzeko erosoagoak dira. Eta gero, hirugarren irudi honetan duzuena, Gilies porta horratza, hau laguntzailerik ez dugunean erabiltzen da eta funtzio bikoitza dauka, mozteko zonalde bat ere duelako. Sutura materialaren artean, bestelako materialak ditugu baita ere. Adibidez, grapagailua. Grapagailua erabiltzen da gehien bat buruan edo errez leku kirurgikoetan non errez jartzen diren grapak. Eta gero estetikoki arazo handiegirik izango ez ditugun lekuak. Esate baterako buruan, adibidez aldaka kirurgia baten ondorioz batzutan ikusten duzu ez, goitik bera, zonalde oso luzeak direnean, eta bai ez dugu inoiz erabiliko aurpegian, edo mugikortasuna handia daukaten lekuetan. Grapagailua, behin grapak jartzen ditugunean, grapak kentzeko horrelako instrumentala erabiltzen da, bestelako bideo baten erakutsiko dizuet nola erabiltzen da, eta erabilera bakarrekoak dira gehienetan. Eta gero, jostura materialari dagokionez, dauzkagu bi aukera ezberdin. Alde batetik, aria xurgatzen dana eta aria xurgatzen ez dena. Xurgatzen ez den aria azalean jartzen da. Eta normalean, aste bete ondoren, segun zonaldea, inkluso 15 egun ondoren, puntu hauek kendu egin behar dira. Baina badaude bestelako sutura batzuk, gure azalaren barruan, muskuloak josteko, tejido subkutaneoan lanean ari garenean, horrelakoetan jartzen ditugu birxurgatzen diren ariak. Hauek askotan katgut izena daukate. Gaur egun material ezberdinekoak ditugu eta saiatzen direna da material hauek xurgatzeko gaitasuna izatea eta ahalik eta erreakzio alergiko gutxien ematea. Eta sutura materialaren artean ikusten dugu baditugula bestelako formak dituzten suturak. Adibidez, badauzkagu batzuk zuzenak direnak, bai, horratz zuzena dana, izango litzateke guk josturan arropa josteko erabiltzen dugunaren antzekoa, eta badauzkagu beste batzuk direnak zirkularrak bezala. Hauek asko erabiltzen dira gure azalean sartzeko asko zerrezagoak direnak. Eta gero, puntaren arabera, badauzkagu bukaera batean punta triangularra daukatenak eta bukaeran punta borobila daukatenak. Hau, josteragoa zen egituraren arabera izaten da eta zirujanoak aukeratzen du. Guk jakin behar duguna batez ere da dan zuzena edo kurbatua behar dena
Eta gero, jakiteko loditasuna, hasten gara 00, 01, 02, 03, 04, 05, bai? Nun 00 aria da haundiena, bale? 01, 02, 03, adibidez, mikrokirurgian 0 gehiago dituen ariak hartzen dira, eta adibidez, bekaina josteko, edo betazala josteko erabiliko genukeen, edo ume txiki bati josteko erabiliko dugun orratza, 5-0, 6-0 ingurukoa izango da. Aipatu nahi nizuen ere, josturari dagokionez, dauzkagula jostura xurgagarriak eta ez xurgagarriak. Jostura xurgagarriak, esaten duen bezala xurgatu egiten dira eta desagertu egiten dira, gure gorputzak xurgatu egiten ditu. Eta hauek barneko organoetan eta larruazalpeko ehunetan erabiltzen dira. Vale? Jostura batzuk xurgagarriak direnak izan daitezke material naturalekin egindakoak, bai, beia edo ardien kolagenoarekin egiten direnak, eta esan deten bezala leno, catgut izena izango dute. Vale? Ditzen zaie catgut, da catgut. Eta beste batzuk dira ez dirala naturalak, sintetikoak dira. Eta hauek igual dira azido poliglikolikoa eta adibidez bestelako material sintetiko eginda daudenak. Eta hauek deitzen zaie Dexon. Catgut edo Dexon aukeraketa, hori zirujanoak egingo du. Eta gero, jostura ez xurgagarria daukagu. Eta jostura ez xurgagarria ez dituzte hidrolizatzen entzima organikoak, bale? Orduan zer gertatzen da, jostura hori ez dala desagertzen, ez da xurgatzen. Horregatik denbora pasatzen denean, kendu egin behar dugu. Bale? Hau da pixka bat, bi josturaren arteko berezitasuna.